Nekatu egiten da norbera, emakumea izatea dela. Isuari urtzeraino. Talde batek besteari segidan zen batatake. Eta euskadi aukera berdina, hauxe daukana miak ezina, nahi pasaiatu jokakeen. Zeren izugarri eman zuten eta oso gutxi jaso. Haien lanari esker baldintza hobeagotan gaudegu. Jarraitu beharra dugu. Beraz, ausarki kalera irten. Astindu zoru ta zeru. Ta elkarrekin izan gaitezen ondorengoen eredu. Txikiak bildu ezkero, zerbait handia lor dezakegu. Delenetik emazte lurri zildua gara, zutik emakumea hautsi gure katea, zutik, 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 zutik emakumea esklabo zapalduak, emazte saldu